Ongi etorri, danoi, benetan. Aitziki ederra dago aurten, gure historia jorratzeko. Gure historia, prisma ezberdinetatik ikusteko. Oteizak esatzen zuen bezala, poliedriko gea, eta orduan prisma ezberdinetatik geure historia ezagutzeko. Euki ditugu hemen, Sonia San Jose, Antxoka, izen dugu baita ere, lengua oindala 15 egun, Mertxe Urteaga, de gaur Idoia Arrieta. Askoitien hain ezaune deguna, ikastolan andereño hainbeste urte, eta, nabari da, gainera. Eta, historia sakonak egin ditugu, 3 hitzaldietan, urrengoa pixkat izango da. Gure etnografia edo gure historia, beste gai batzuekin, adibidez, San Martingo erloju eta hitz egin dugu, ekainean, eta atzean iraian hasiko gara berriz pixketa aztartzen Rosa Ayerbekin, dokumentazioekin, aide nagusiak, ze paper eukizuten gure instituzioetan, gero itzingo dugu baita ere etnografi aldetiken txapela eta abarketai buruz, eta hola jarraituko dugu, urtea bukatu arte, erdian liburuan aurkezpena izango dugu, Javier Elortzak idatzi duna, gaur bertan dugu, eta urte nik usten dut polita izango dela. Ospatu ezagutu, aitziki bat, Karta Puebla izenekoa, eman zigutela, eta handik aurrera, korpus legal batekin, hemen gabiltzala eta bar. Nik hau esan da, ni badakitzuk txengo dituzula alkarrekin itzen deu pixkat, eta gure Karta Puebla aurreko historia urreatzen, atea kontu 8. gizaldian gelditu ginean, da historia dokumentu oso gutxi daukagu, Gipuzkoan adibidez gutxi, datorren urtean atea kontu, lehenko baten eusten da ipatu nuela, 1000 urte die, Gipuzkoa hitza aurkitu zenetik, dokumentu baten aurkitu zenetik, ez 1000 urte dira, Gipuzkoa hitza ertetzen duenetik, eta datorren urtean ospakizun berezia dire. Eta lehengoan, hitz egin genuen, 8. gizaldira jau ginen. Eta ikusi genuen, San Martin eremu, gelditu zikun hor kontestu txiki baten, ondikan asko falta dela kontestualizatzeko San Martin eta iraurgi baiera honetako kontuak, datuak alakoa diralako eta formulak, entzun gino zen bezala, lurremateko eta kremazioko formulak eta hor daude, 8. gizaldira matea gaitunak, eta kioia, oin, zuzatoz, katea lotuz. Esan behar de, Idoia Arrieta, Donostian jaioa dala, doktorea historian, 2. hezkuntzako historia eta artearen historiakoa, adibidez, irakaslea da Zumaian, Madrilgo Unibertsitate Autonomoan egin zuen historia garaikideko ikasketak, ondoren doktoratua tesia gauzatu zuen Euskal Herriko Unibertsitatean, Kaliforniaren kolonizazioa Euskaldunak izandako eraginaren inguruan Udako Euskal Unibertsitateko historia saileko kidea da, Euskal Herriaren historia ikastaroen proiektuaren lanean aritu eta Martin Txipia kulturelkarteak urteko Nafarra izandatu zuen 1200
ikerketagatik. Ondoko liburu asko idatzi ditu. Asko, behintzat, artikulu desente behintzat, eta ilustrazioare gustatu zaio, askoitik ginere badauka lotura, Baskongadako kideek eta Praie, Kalifornian da zer egin zuten da abar. Eta, hau danak esan da, ni ez naiz gehiago luzetuko. Nik usten dut biak, olako titulo enigmatiko, interesgarriakin, askoitia zazpideun zer eskutatzen du hiribilduak. Nik usten dut bera daukala hitza, eta nik eskerrak eman, eta horra jatxiko naiz ni, aurrean, gorraiza daukat, eta hobeto haitzeko, eta aurrean. Arratsaldeon, ongi etorriak denok, eta mila esker, zuen presentziagatik. Eskerrik asko antolatzaileei, eskerrak konbidatzeagatik, eta oportunidade hau eskaintzeagatik, eta batez ere zuei, ilusio handia egin dit ikustea lagunak, esto lagun ere bai irakasle ohiak, ikasle ohiak, eta benetan niretzat importantia izan zalako askoiti, eta oso urte onak pasan ditun, eta oso eskertuta nago denei, benetan, mila esker. Eta hasingo naiz. Izenburua berak esan duen bezala zer izkutatzen duen hiribilduak da, eta poliki-poliki jungo gera hori aztertzen. Baina horretarako, eta alaxe eskatua, nire galdera da ze zentzu daukan hiribilduen inguruan hitz egiteak. Eta seguru nago, erantzun zabal bat, edo beste marko historiografikoan izango zen erantzun zuzena. Orduan, egia da, 2009an hasi nitzala ikerketa hauekin, gero kontatuko dut nola, eta izan zen Getariaren hiribilduaren inguruan hasi nitzanean, eta gero 2011an argitaratu nuen Donostiaren konkistaren agiri izkutua, eta Nabarraldek lagundu zian horretan. Eta nik pentsatzen nun, aurkezten nituen dokumentuaren arabera, nolabait historiak beste ibilbide bat egingo zuela, baina egia da historia tematia dala eta jira eta bueltaka beti leku berdinean gaudela. Orduan, nire helburua da agiri horiek aurkeztea eta hiribilduen gaia beste testu inguru batian kokatzea, hori izango litzateke. Orduan, ikerketak edo hitzaldi honek ditu 3 atal. Lehenengo atalean, eskatu bezala, egingo detena da Nafarroako Erresumaren bilakaera historiko bat, lurraldearen galerara arte, hau da, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba eta konkistatu arte, gero 1200 urteko haustura eta ondoriotan kokatuko dut hiribilduen gaia, eta gero bukatzeko historiografiaren hausnarketa bat eskaini nahi dut, eta hori izango da gutxi gora bera zuek jakiteko nun nahi naizen. Eta horrekin hasiko naiz orduan. Dakizuen bezala, Europak, Erromatarren inperioak eragin handia izan zuen Europan. Hain zuzen ere, bai hizkuntzak eta baita kultura ere desagertu ziren. Baina, badirudi, euskaldunak etziela guztiz latindartu, eta beraien kultura mantentzen jakin izan zutela. Orduan, Erromatarren inperioarekin gainberarekin batera, gurean baskoiak nagusitu ziren. Eta baskoi horiek etzian elkartu, ez zuten batura administratiborik, baina fideltasun baten inguruan elkartu ziren. Euskal hiztun haiek aritu ziren batzutan negoziaketak ere egingo zituzten, baina askotan borrokatu zuten, horrela diote dokumentuak, Bisigoduen eta Frankoen kontra. Hori bai, Bisigoduak eta Frankoak jainkoak lagun. Baskoiak ez, eta jungo naiz esplikatzen hori poliki-poliki. Iruñako erresuman, Iruñak,
Iruñako hirian, oraindik erresuma ez, Iruñako herrian, bizi izan elite aristokratiko bat, bai bisigoduen garaian, eta baita ere musulmanen garaian ere. Eta badirudi jakin izan zutela momentua iritsi zenean, eta egin zuten barruti autonomo bat. Barruti autonomo hori seguruenik lortu zuten musulmandarrekin negoziaketen bitartez. Honekin esan nahi dut, zergak ordaintzen zituztela. Eta azaltzen zaigu lider gisa Eneko Aritza. Eneko Aritzaren garaian, dakigu, gutxi gora bera, Iruña eta bere zabalera handi bat zegoela bere esku, eta harreman estuak zituztela iparraldekoekin, baina kontuan izan iparraldeko lurraldetan zeudera karolingiarrak, Frankoak alegia agintzen. Baina, dakigu, harreman zuzenak izan zituztela eta elkarrekin borrokatu zutela behin baino gehiagotan. Bueno, salto historiko bat ematen, Iruñeko lehenengo erregea, suposatzen da izan zala Antxo lehenengoa. Eta Antxo lehenengoa, dinastiaren aldaketarekin, harremanak hautsiko ditu musulmandarrekin, eta horrek arazoak ekarriko dizkio. Antxo hirugarrena nagusia izango da erregerik edadura handiena izan zuena. Batetik, hemen Zaintzeberko mapan agertzen da zeintzuk ziren bere lurralde guztiak, eta bertan agertzen da berak esaten duena. Eta azkenian, Antxo hirugarrena nagusiaren garaian, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, baita Errioxa, bere esku zegoen. Baina hortaz aparte, zegon Eskonduzalako, Gaztelako Gaztelako kondearen alabarekin, Gaztela Betula, bere esku zegoen, eta ere bai, Aragoi, Sobrarbe eta Ribagortza lurralde horiek. Iparraldeko lurraldearekin ere, harreman estuak izan zituen, hain zuzen ere, Antxo Gilen, izango dela Gaskoniako dukea, familia bakarrik ez, baizik eta politikoki harremanak zituzten, lurralde horietakoak Iruñako erresuman ordezkaritza zuten. Bueno, Antxo nagusia hirugarrena, Peskadorrek esaten du, Aitor Peskadorrek esaten du, errege aurre feudala zala. Eta horrek esan nahi dula, ez zula asmorik horrela euskaldunak elkarrekin edukitzea, baizik eta edapen zabal bat egitea, baina errespetatu egiten zuela bakoitzaren kultura eta gero Iruñako kortean denak ordezkatutak zeudela. Gauza da, Antxo hirugarrena nagusia hiltzen denean, bere lurraldea pasaziola Gartzia hirugarrenari. Gartzia hirugarrenari, zuzenbide Piriniarrak dioen bezala, ezin zuen bere lurraldea banatu. Baina bai, beste anaiai, eman zien lurralde batzuk funtzio publikoarekin, eta gero ondasunak, erregi ondasunak jakina. Gartzia hirugarren anaiarakoa, momentu batean, bere anaiak hil zuten Atapuerkan. Badirudi Fernando Gaztela heredatu zuena, Lehoiaren erresuma ere eskuratu zuen, eta asmo espansionista horiek izan zituzten, eta nahiarakoa Atapuerkan hil zuten. Baina, kolpe larria izan zen Nafarroako erresumarentzat, baina lurralde asko ez zituen galdu. Gertatzen dena da, ikusten dezute, 54an Nafarroa Iruñako erresuma gelditzen da erregeri gabe, eta 76an hiltzen dute hurrengo erregea Peñalenen, hau da, Funesen. Orduan, aprobetxatuz, Nafarroako edo Iruñako erresuman ez dagola, utzune bat dagola, banatu egiten dute Iruñako erresuma. Orduan,
Geldituko da Gaztela, Gipuzkoaren zati gehienarekin, Gipuzkoa, Bizkaia, Arabarekin, eta Aragoiko erregea geldituko da Nafarroako, Iruñako, askotan erabiliko dut Nafarroa eta Iruña, baina ulertzeko kontzeptu berdina dela, Iruñako erresumarekin gelditzen da. Orduan, Aragoiko erregea, izango da Aragoiko erregea eta Nafarroako erregea. Eta horrela, urte batzutan koinziditu egingo du erregetza Aragoiko erregea eta Nafarrokoa, eta Alfontso lehenengoa borrokalaria, hemen daukazute eskondu zan berriz ere Gaztelako kondearen alabarekin, baina banandu egintzan, eta horrekin galdu zuen eskonsari gisa jaso zuen Gaztela. Alfontso lehenengoa borrokalaria aurrora pauso batzuk egingo ditu, eta Alfonso seigarrena Gaztelauak ere bai. Eta orduan gelditzen dira Tamaranen eta Tamarango ituna sinatuko dute. San Juan de la Peñako kronikan agertzen da Tamarako itunaren inguruan aipatzen dutena. Eta esaten dute, gazteleraz dago, para que en adelante no sugiere ninguna disensión entre ambos reinos, se decidió que Tierra era de Navarra, es decir, desde el río Ebro hasta cerca de la ciudad de Burgos, que el rey Sancho de Castilla había arrebatado con violencia, azpimarratu dut, a su pariente rey Sancho de Navarra, Sancho el de Peñalén, hijo del rey García Sánchez de Nájera, hori ere Atapuercan hiltzutena, de lo cual se extendieron documentos entre ambos reyes y reinos de Castilla y Navarra, y cada uno de ellos recibió cartas suas firmatas en bien valladas. Entonces Alfonso de Aragón entregó toda la tierra de Castilla a Alfonso de Castilla, y en adelante no quiso que le llamaran emperador, sino rey de Aragón, de Pamplona y de Navarra. Orduan, Aragoiko erregea eta Nafarroako erregea izango zena, eskuratzen ditu berriz ere Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba, eta gainea aipatzen du nola violentzia handiz, violentziarekin jaso zitula Alfontso seigarrena Gaztelauak. Alfonso lehenengoak egiten du testamentu bat oso xelebria izango dena. Eta esaten dut ondorengori gabe hiltzen, eta erabakitzen du bere lurraldea banatzea edo ematea orden militarrei. Ez dute onartuko, ez Aragoiko erregeak, ez da Nafarroako erregeak ere, eta berriz ere Nafarroako erregeak eskuratzen du Nafarroa. Nafarroa bere Gipuzkoa, Bizkaia, Arabarekin enkarterriektak ere garai hartan hor barruan zegoen. Egia da, aita santuak ikusiko dugun bezala, etzun onartu, eta errege izaera eman beharrean dux deitzen zion. Aber, zer da hau erregea eta bar. Ikusten dezuten bezala, Aragoiko eta Nafarroako mugak, banalerroa ja betiko egin zuten, eta Gartzia Ramirezek eskuratu zituen lurralde guzti horiek. Hurrengo erregea, Antso seigarrena jakituna, erabakitzen du Iruñako erresumari Nafarroako erresuma deitzea. Batez ere, zerbait nuklearragoa zena, beste dimensio bat emango dio. Aprobetxatuko du, Gaztelako erregearen adin txikia zela momentu horretan eta baita Aragoikoa, eta egingo du aurrerakada bat eta eskuratuko du edo saiatuko da eskuratzen Errioxa. Adin ja nagusia denean Alfontso zortzigarrena, 1175 urtean, enkarterrietatik sartzen da eta hartzen du Bizkaia, Malmasingo gazteluraino. Orduan, ja, eta hemendik aurrera ja horrela ikusiko dugu, Bizkaiko zati hori izango da ja Gaztelaren menpe geldituko da. Momentu horretan, Antso seigarrena jakitunak, erabakitzen du bere erreinua hobeto gotortu behar duela. Eta hasiko da tenentzia ezberdinak egiten, gero ikusiko dugun bezala, eta hiribilduak sortzen, baina hiribildu horiek izango dira batez ere merkataritza garatzeko. Borrokatu egingo dute berriz ere Gaztela eta
Jesus, Gaztela eta Nafarroaren artean, eta eskatuko diote Enrique Bigarrena Plantagenet, hau da, Inglaterrako erregea, eskatuko diote arbitrajea. Baina, hor trampatxo bat bazegon, eta da, Enrique Bigarrena zala, Alfonso, 8. Gaztelauaren aitaginarreba. Arbitrajea egiten du, eta denak nahi dute 11. urteko esmendeko mugetara abiatzea. Hau da, gogoratu esan degula, erregeak hil egin zituztela, bata Ataporkan eta bestea Peñalenen, eta Nafarroako erresumak eskuratu nahi duna da, Gipuzkoa, Bizkaia, Araba, Errioxa eta bar, eta Alfonso 8. Ere bai, baina da Peñalenen hil ondorengoa. Orduan, egia da Enrique Bigarrenak onartu egingo dula, Alfonso 8. egindako sarraldi hori. Eta geldituko da Bizkaiarekin lehen aipatu dudan bezala. Baina gauzak diplomazia eta harremanak aldatu egiten dira. Enrique Bigarrena hil egin zen, eta Inglaterrako erregea izango da Ricardo Leoi bihotza, Ricardo Corazón de León. Orduan, Ricardo Leoi bihotza eskonduko da Antxo Seigarrenaren alabarekin. Eta hor aldatu egingo dira indarrak, ez da? Eta hau izan zitekeen, interesantea da, Museo Britaniarreko 1980 urteko agiria. Eta horrela dio, hau Museo Britaniarrean dago. Eta esaten du jakina, itsasotik Hispania arteko lur guztia Inglaterrako erregearena dela Oiasuna izeneko porturaino. Zeinak banatzen ditu Inglaterrako eta Nafarroako erregeen muga. Eta Nafarroako erregearen lurra Oiasuna portuan hasten da eta Castroraino iristen dira. No Nafarroako eta Gaztelako lurrak banatzen diren. Kontuan izan behar da, ordurakoia Inglaterrak Lapurdi eta Xuberoa eta bere eskutan zuela. Orduan ari da, ondo bereizte Nafarroa eta beraien arteko mugak eta Gaztelako mugarekin. Gauza da, Antxo 7. azkarra izango da hurrengo erregea. Inglaterrako erregeak eskaintzen dio Nafarroa behera, importantia izango da Nafarroa behera, da gehien mantenduko den erreinua, eta hasiko dira gudak. Alarkoseko guda, jartzen dut, izugarrizko eragina izan zuelako, hau da, Alfonso 8. musulmandarren kontra borrokatzen ari izan bitartean, Nafarroako erregea iokurritzen zaio Logroñon sartzea, aita santua, jakina azarretu egingo da, eta pentsatuko du errege hori eskomulgatu egin behar dela. Bueno, beste arazo bat sortuko da, egingo dute pakto bat, Aragoiko erregea eta Gaztelako erregea Nafarroa banatzeko, 1188an, hori da kalatu eiotako hitzarmena. Nafarroako erregeak sinatu beharko du pakto batekin eta bestearekin, eta azkenik, Alfonso 8. 1189 urtean, erabakitzen du bea bakarrik egitea sarraldi bat eta konkistatzea Gipuzkoa, Araba eta Durangerria. Orduan, zertan oinarritzen gea hori dena esateko, hauek dira garai hartako kronistak. De Rebus Hispaniae, Ximenez de Radarena, Kronika Kastila, Gaztelako Alfonso 8. Eta gero ja besteak dira 15. mendekoak. Orduan, egia da, kronika horretan ez duela ia ez eragertzen, ikusiko dezuten bezala, erabiltzen duen hitza da adkizibit, optinuit, eta ez dela gertzen konkista militarrik egontzenik. Horretarako orduan nik hartu dut gaur egungo historiografia eta horrekin ere aritu naiz lanean, ez da? Esperto handi bat da Gonzalo Martínez Díez, askotan azalduko zaiguna, jesuita jurista eta historialaria, eta bea izan da hildoa markatu duna gaur egun arte. Eta esplikatuko izuet nola. Gauza da, garai batean, dena bailaretan banatuta zegoela, eta errege Antxo 6. ikusten dezuten marragorri hori, iritsi diala horreraino, Gaztelaia horreraino iritsi dela, pentsatzen du interesgarria izango dela beste antolamendu bat egitea.
ez bakarrik merkataritza, gero landuko detena merkataritza zaintzeko, baizik eta bere lurraldea babesteko. Araban, orduan, jarriko ditu 5 tenentzia, Araban Lautada, Gasteiz oso garrantzitsua izango da, ere bai, Trebiñon ere bai jarriko ditu bere gazteluak eta babes lekuak, eta Gipuzkoa banatzen da 3 tenentziatan. Orduan, tenentzia bat izango da San Sebastian de Hernani, deiturikoa, izango dela Oiartzundik Oria ibairaino, gero Oria ibaitik Deba ibairaino izango da Ipuzkoa, gaur egun aurten ospatuko dutena, eta gero 3. bat izango da Deba, Garaia, eta hor egongo da Aizorrotz, hori dena zaintzen. Pentsatzen dute egokia izango dela, hobeto zaintzia hori dena, eta ikusten dezute, zuei dagokizuelako, eta beira, birgeriak egiten ditu dela, hiri haun, horra gertzen da, elosuan, eta, azkoitiko, bergarakoak ez dute hori izango, baina, oso gertu dago behintzat, ez? Eta, erabakitzen dute hori egitea, tenentziak babesteko balio dute zergak ordaintzeko, merkatal bideak eta zaintzeko, eta babesteko ere bai, eta izan behar dute bisualak. Ikusi behar dute alde batetik bestera, etzaiak datozen, ez datozen, eta bar. Eta zentzu horretan jarriko dituzte tenentzia ezberdinak. Tenentzia dira barrutiak. Tenente baten esku daude, eta esaten dut bere funtzioak dituztela. Bueno, gauza da, beti gero ikusiko dugu, zalantzan jarri dala, konkista zan, edo anexio voluntarioa zan, edo ez. Eta nahi atentzioa deitu zidan, Esteban Degari bai, azkenean, irakurri behar izan dut behin baino gehiagotan, eta berak aipatzen du, ez Gaztelako erregeari dagokion liburuan, baina bai Antxo, 7. dagokionean, eta jartzen du, el rey de Castilla, continuando los pretensión antiguos suyos y de los reyes, sus progenitores, de la obtención del reino de Navarra, sin aguardar aún el suceso de la enfermedad del rey don Sancho, ni mirar que a falta suya quedaban por herederos los infantes Fernando y don Ramiro, congregó a sus gentes y volvió a la guerra contra Navarra. Garbi agertzen da hor, gerra egontzela. Bueno, hemen agertzen da Euskal Herriko muga eta fletxa beltza batekin azaltzen da, nondik sartzen da Gaztelako erregea. Eta ikusten dezute hor, Pankorbo, Miranda, Ebro ibaia zeharkatu eta sartzen diala Araban. Araban, Zabalat ikusten dezute eta Trebiño resistitu zen, eta jongo dia Gasteizera. Gasteiz setiatu egingo dute, 9 hilabetez, eta tarte horretan, bai Durango, bai Gipuzkoa eta Arabako lurralde guztiak konkistatu zituzten. 9 hilabete, Martin Txipia zan, hango tenentea, resistitzen du, bere gotorlekua oso ondo egina omen zegoen, baina usten dut maiatzan 6, gaina azten dela setioa, eta oraindik usta jaso gabe zeuden. Orduan, 9 hilabete jangabe elikadurari gabe aguantatzen alduten moduan, ezin dute gehiago, eta errenditu nahi dute. Orduan, saiatuko dira tregua bat egiten Alfonso 8. Gaztelagoakin usteko, Antxo 7. hitz egiten, Nafarroako erregearekin. Eta Nafarroako erregea zertan izan? Juntzan Sevillara, musulmandarrei laguntza eskatzea. Baina musulmandarrak momentu horretan arazo bat zuten, dinastiagen arazo bat, eta aparte, berak etzekiena tregua bat, 5 urteko tregua sinatu zuen Gaztelako erregearekin. Beraz, azkenean, renditu egiten dira. Eta ordurakoia, galduta zegoen Gipuzkoa, Bizkaia eta Araba osoa. Orduan problema da, eta nola, eta zergatik. Edo zer kontatzen diguten iturriak. Eta hemen ikusten dezuten nola txuriz jarri dituten garai hartan erabilitako hitza. Eta da, adkizibit, eta optinuit. Eta ez da agertzen gehiago. Orduan, batzuk esaten dute, etzala egon
indar militarrik. Bale. Dakiguna da, eta hori badakigu, tenenteak jarraitu zutela Nafarroako erregeari fidelak izaten. Eta ez dugu ezagutzen, ez dago inungo dokumentorik, esaten duena negoziaketak egon zirenik. Ez dago dokumentorik, eta bestela aurkeztu egin beharko dute. Orduan, dakiguna da, adibidez, Joan Bidaurretakoa, Donostiko tenentea, jarraituko dula Nafarroako erregearen alde gero borrokan. Martine Aibarkua ere bai, Agontzilosekoa ere bai, Martin Txipia ere bai, eta Gebara eta Mendoza familia handiak ere bai. Baztanen ere bai, eta Martin Ruiz hori desagertu egiten da, baina dakigu Portilla eta Zaitegiko gazteluak azken momentura arte egon zirala, eta esan nahi dut, komplikatua izan zala litekena da, edo denak esaten dute litekena dela hiltzea, ez? Bueno, bestaldere, aipatu nahi nuen, Nafarroa eta Vatikanoren arteko harremana. Hau da, etzan berdina, Gaztelak izan zuen Vatikanokin harremana, eta Nafarroako erresuma izan zuena. Eta jarri ditut horrelako dato batzuk. Bata da Cluniko erreforma, Cluni erreforma horretan nahi zuena zan monastegiko gotzaiak erregeak izendatu beharrean izendatzeko aita santuak, eta hori lortu zuten. Cluniko erreforma balio izan zuen feudalismoa esartzeko. Hau da, nire ikasleak jakingo dute, 3 estamentu zeudela, batzuk ziala nobleak, besteak kleroa eta herritarrak, eta orduan Cluniko erreforma saiatuko dala hori mantentzen. Horrelako, berdintasunezko gizarte bat sortzea, bakoitzak bere lanarekin, ezta? Bueno, hori gertatzen da 11. mendean, beste erreforma garrantzitsuagoa izango dago erreforma gregoriarra, hau da, erreforma gregoriarrakin, sartzen dira herri guztietan parrokiak, eta parrokiak eta paisak izango dira kontrolatuko dutenak bizitza soziala eta kultura. Donajako ebidea, dakigun bezala, ez da izango bakarrik merkatal bide bat, ez dute bakarrik ortodoxia zainduko, baina Donejakue bide horren inguruan hasiko dira merkatalguneak eta kontrolatzen, Eliza hasiko da ere kontrolatzen eta bere indarra hartzen. Momentu horretan, denak ezagutzen dugu Aimerik Pikoten tekstua, nun euskaldunak azaltzen dira oso iraingarri, narratiba oso iraingarria da, eta horrik zerikusia izango du beraiek lurralde honetatik pasatzen zirenean atzerritarrak sentitzen zirelako. Garai hartan, konbento guztietan ari ziran erromantzez idazten. Eta zuek dakizutenez, euskera ez da latinetik eratorria. Eta garai hartan, Europa izan behartzun kristaua eta latindarra. Bestetik daukagu Letrango 3. kontzilioa, 1179 urtekoa, nun erabakitzen da euskaldunak diala eta horrela saltzen du more paganorum. Hau da, musulmandarra bezala, badaudela gurutzadurak egitea. Celestino hirugarrenaren bulda, dala 1186koa ikusten duela Nafarroako erregea harreman zuzenak ditula musulmandarrekin, hori etzaio bat ere atsegina iruditzen, eta esaten dio moztu behar dula nola edo hala harreman hoiek. Baina zuek dakizute, 1200. urtean ere bai, Alfonso Zazpigarrena zegoela negoziatzen musulmandarrekin. Eta bukatzeko eta ikusteko etziala berdinak harremanak dago Kalatrava ordena. Kalatrava orden militarra lagunduko die batez ere Gaztelako koroari. Eta jartzen ziren mugetan
Eta normala da jartzea, normala zen jartzea musulmandarren mugan jurisdikzioak ematen zizkien. Eta harrigarria ematen du, baina jarri zuten Gaztelugorrian zeuden, hau da, Errioxako mugan. Bueno, zer suposatzen du konkistak? Bueno, nik esan nahi dudana da, konkista, Gaztelako Alfonso Zortzigarrenak, egin zuela ekintza bat guztiz burutua eta hausnartua. Orduan, berak eskuratu nahi zuen, batetik bere agintea sendotu nahi zuen, eta bestetik Nafarroako erresumak zuen merkataritza bideak eskuratu nahi zituen. Zein azaldu zan galtzaile Nafarroa, jakina gelditu zan itsasori gabe, eta gero beste gauza bat nik garrantzia ematen diotena, eta da Euskaldunen ibilbide komuna eten egintzela. Orduan, izugarrizko zauria izango dela Nafarroako erresumarentzat. Zer irabazten du Gaztelak? Gaztelak irabazten du merkataritza sarea, gainera merkataritza gero ikusiko dugun bezala nazioarteko mailan izugarrizko indarra zuena, paso bat peninsulara, eta zergatik ez marinel trebeak, eta burdingintzan eta untzigintzan langile trebeak ere bai. Beraz, etekinak, atea zitunak, izan zen Gaztelako erregea. Lehen aipatu dut, antolatu egin zuela erregeak batetik tenentzitan eta bestetan hiribildutan. Eta orduan, aipatu nahi dut hiribilduen gaia oso landuta dagola. Espezialista ugari egondia hiribilduak lantzen. Ezagunena da Beatriz Arizaga Bolumburu, baina Gonzalo Martínez Díazek ere lana egin du, horren inguruan, García Camino, Unibertsitateko irakasle Larrea, eta bar, hiribilduko gaia oso landuta dago. Orduan, zein da beraien helburua, ikusiko dugun bezala, beraien helburua da esatea Alfonso Zortzigarrenaren eskutik, hau da, 13. mendean, Gipuzkoa garapen ikaragarria izan zula, eta bea izan zala lehena, nazioarteko merkataritza bultzatzen. Zein da gure helburua? Gure helburua da esatea, bat, hiribildu asko aurretik sortuta zeuden, bi, merkataritza garatuta zegoen ordurako, eta hiru, Nafarroa Gaztelako konkista ondoren, ezarriko ditun hiribilduak arazoak ekarriko ditu Euskal Herrian. Eta horrek sortuko ditu anaiarteko gerrak, hau da, gerra zibilak. Zer da hiribildu bat? Hiribildu bat da lurralde bat, nun jaun bat edo andere bat edo erregina batek ematen dio lurralde bati foru bat. Foru horretan agertzen dira eskubideak eta bete beharrak. Zein eskubide, feria egiteko eskubidea, alkatea eta gobernu eskubidea, alkatea eta zinegotziak eta aukeratzeko eskubidea, justizia eskubidea. Zeren truke? Erregeari zergak ordaintzearen truke eta sortzen diran arazo guztiak epaiketetan eta baizun guzti hoien zati bat erregeari ordaindu behar zitzaion. Orduan, bi foru motak daude, ematen zaiek periferian ez, itxaso ondoko bai ematen zaie San Sebastian izeneko forua, hori Lizarratik datorrena, eta itxas merkataritzako klausula batzuk oso aurreratuak dituna, eta barne aldean ematen da Gasteiztik eratorria den foru bat. Gero, hiribildu guztiak zuten orokorrean beti gutxienez simbolikoki harresi zinguratuta zegoen, eta gutxienez kale bat egon behartzun, eta kale horretan bartizauak eta merkataritzak eta merkatariak eta elkartzen ziren. Bueno, hiribilduen inguruan daude aldi ezberdinak, eta nik pentsatzen daudela 5 aldi ezberdin. Orduan, hau da 3. Lehenengo aldia da, zuek dakizute, erromatarren garaitik daudela
Euskal Herrian 3 hiri oso garrantzitsuak izango diranak. Iruña, Baiona eta Tutera. Iruña eta Baionan egongo da elite aristokratiko bat. Eta Tuterakoa, baina musulmandarren garaian, ez dugu esango dala hor, ez dakit ez, Granada bezalakoa, baina bere garrantzia zuen. Esango genuke, hiri horietan biziziala 3.000 lagun gutxi gora bera. Bueno, erromatarren garaian sortutako sarea etzan desagertu. Egia da, momentu batzutan, komplikatuagoa izango dela, merkataritza apalagoa izango zala, baina merkataritza induzketen arabera mantendu zen 11. mende guztian. Bueno, urrengo pausua izango da Santiagoko bidea. Santiagoko bide horren inguruan sortuko dira hiribilduak. Hiribildu horiek, norabidea izango da, ekialde mendebalde norabidea, eta guretik pasatzen da. Eta orduan, gure inguruan ere, hiribildu batzuk sortuko dira. Garrantzitsuena Naiara izan zitekeen, eta Antxo hirugarrenak badirudi hiribildu titulua eman ziola Naiarari. Baina gero, 12. mendean, Europan, porque gu herri Europa arragea, Europan aldaketa klimatiko bat gertatzen da, eta sortuko da nekazaritzaren dinamizazioa. Nekazaritzaren dinamizazioarekin batera sortuko dira bai artisautza eta merkataritza horrekin. Eta gauza bera gertatuko da Nafarroako erresumaren pean. Antxo seigarrena jakituna, orduan, erabakitzen du sortzea alde batetik Donostia, denentzat ezaguna dana, Gasteiz eta Durango. Eta 3 herri horietaz aparte, eta ikusiko dugu, ere sortu, hiribildu titulua eman zien Hondarribi, Getaria eta Motrikori. Importantea da esatea, Antxo seigarrena jakitunak merkataritza sustatu zula, eta horretarako ekarri zituen Frankoak. Eta Frankoak ezarri zituen Iruña onduan, San Ferninen, San Nikolas eta Nabarrerian. Eta bakoitza bere hiribildu titulua emango dio, eta batez ere babestuko du merkataritza. Aurretik eman zion Lizarrari, forua. Eta gero, ekarriko ditu Gaskoiak, eta Gaskoiak jarriko dira kosta inguruan. Eta sustatuko du nazioarteko merkataritza, itsas merkataritza. Kontuan izan garai hartan kabotajea egiten zela, ibairnatzeko arazoak zeuden, barkuak haizearekin mugitzen zian, beleruak zian, eta ibiltzen ziren 5 kilometro orduko, gutxi gora bera, eta hori ondo zijoanean. Orduan, importantea zen, hibernatzeko leku asko edukitzea. Eta gero, kai horietan, eramaten ziren, bai artilea, bai burdina eta mediterraneoko produktuak adibidez ardua, dakigu iristen zirala Brujasera eta Inglaterrara eta Mediterraneotik ere ibiltzen zirala. Eta nola dakigu? Badakigu Brujasen dokumentuak daudela, nun esaten du Gipuzkoako barkuak, eta aipatzen ditu gainea Donostia eta Getaria eta Hondarribikoak iritsi dirala, dokumentuak badira, gero Bizkaikoak hartuko dute, gero Brujasen Bizkaikoak izango dira garrantzitsuago, baina aipatzen nahi gea 12. mendean. Eta horiek, eta gero badago Benjamin de Tutera, bere liburuan, aipatzen dula barkuak ikusi ditula Mediterraneoan, eta dokumentuak badaude. Orduan, merkataritza oso garatuta zuenez, Alfonso Zortzigarrenak erabakitzen du merkataritza sare horrekin gelditzea. Benetan, eta ez da nik esaten detelako, porque jesuita horrek esaten du, Gonzalo Martínez Díazek esaten du, eta da, esperto handiena, esaten du, gaztela, etzegola horren garatua. Gaztela ari zala barrura begira. Eta hain zuzen ere zuen, kai bat zala Santander eta Santanderri eman zion forua, etzan San Sebastian, izan zan Sahaguneko forua, ez zan merkataritzarena, eta gero, gogoratzen zate esan detela, Bizkaiaren zati bat konkistatu zuela, Castro konkistatzen du, eta Castro
ematen dio Uelgaseko monastegiari, dagona Burgosen, eta Alfonso Zortzigarrena hor dago lurperatua. Baina, bapatean, reakzionatu egiten du. Eta orduan, berreskuratzen du Castro, sartzen da Gipuzkoan, konkistatzen du Araba eta kosta guztia, bueltatzen danean, abenduak urtarrilak 20, goratzen San Sebastian eguna dalako, ematen dio foru gutuna, ematen dio Laredori, eta gero berretsi egiten ditu aurreko erregeak, Nafarroako erregeak emandako foruak. Donostia 1202, Hondarribi 1203, Getaria eta Motriko 1209. Bale. Orduan, hori dena gertatzen da. Konkistatzen du, eta 1256 garren urtean sortzen ditu beste hiribildu batzuk. Eta hiribildu horiek egiten sortzen dira, ikusten dezute marra horretan. Marra hori da Nafarroako erresuman inguruan dagona. Eta sortzen ditu Tolosa, Ordizi eta Segura. Eta jartzen die, gaina izen erdaldunak jartzen die. Eta Agurain ere bai. Salvatierra, Agurain, Kanpezu eta bar. Orduan, karo, egiten du marra bat, leno, istiluak ez zeudena. Baina, zer gertatzen da, mendiak, larreak, basuak, banatzen diranean lerro imaginario batetan. Orduan hor, sortzen dira liskarrak eta iskanbilak. Leno, ez zeuden, eta gero, jakina, bai. Eta liskarroiek hasiko dira 1261 garren urte inguruan. Eta gero eta sakonagoak izango dira, eta ez dira bakarrik aide nagusienak, baizik eta hartzaiak eta nekazariak ere, ganaduakin arazoak izango dituzte, lapurretak egongo dira, eta hor izango da izugarrizko iskanbila sortuko da. Baina, karo, sortzen dugunean, hiribildu bat, ez da sortzen bakarrik gunea bere arreziarekin, sortzen da jurisdikzio bat. Eta jurisdikzio horrei erregeak ematen dizkio privilegioak. Eta hor jarri dut bat, oso interesantia iruditzen zait, zuek ulertzeko. Eta da, 1260 garren urtean, Alfonso Margarrena concede a Getaria un privilegio por el cual sus vecinos pueden cortar en los montes de Guipúzcoa toda la manera necesaria, madera, para hacer sus casas y navíos. Claro, horrek iskanbilak sortuko ditu, ez muga horietan bakarrik, baizik eta bailarak eta hiribilduakin ere bai. Orduan, Gaztelako erregearen helburua izango da estatu bat osatzea, eta horretarako hiribilduak sortzen ditu barra eta egingo duena da lagundu hermandadeak sortzen, hiribilduen hermandadeak sortzen. Lehenengo hermandadea izango da 1286koa, egongo dira hermandade gehiago, eta niretzat ja punto gorena izango da el ordenamiento de Alcalá. 18.1, Alfonso Amaikagarrenak, 1358 garren urtean, esaten du, hiribilduen jurisdikzioa bakarrik izango dela baliagarria. Eta ez bailarakoak. Eta horrek esan nahi du, aide nagusiak eta bailaretan izango dutela aginte politikoa, baina ez jurisdikzionala. Eta hasiko da con las 7 partidas, dala aurreko erregiaren historia bat, eta ja jarraitzen du, eta hemen bai. Karo, ze gertatzen da, hiribilduak behar dituztela lehen gaiak. Eta lehen gaiak monopolizatu nahi izango dituzte. Orduan, urrengo atala zein da zuena. Laugarren aldian, 1357 garren urtean, hiribilduak guzti hauek sortzen ditu. Azkoitia, Azpeitia, Deba, Elgeta, Eibar, Elgoibar, Errenteria, Leiz, Gazara, Zoraluz eta Zumaia. Imaginatu, beraien artean, ze liskarrak sortzen dira. Zuena da, 1324 garren urtekoa, nadakizute San Martin de Azkoitia, Iraurgi, izena zuen bailara, eta gero, seguro Juan Bautista, ni baino gehiago dakila,
Aldatzen da lekuz, 1331 urtean, aipatzen dalako ezin dutela iraun, liskarra batzuk edo sortuko dira, eta sortzen da San Martin Miranda de Iraurgi, eta gaur egungo Azkoiti. Eta ematen dioten forua izango da Arrasateko forua. Aipatu dugu alkalako ordenamentua, nola gelditzen dira naide nagusiak eta bar, gauzak asko komplikatzen dira, porque 100 urteko gerra dago, izurrite beltza dago, eta ja, komplikatua zan lekuan, imaginatu Euskal Herrian dituzula. Hoiek, gehi beste guzti hoiek. Liburnuiko hitzarmena ekarri dut gogora, Azkoiti, bai Getaria eta beste guzti hoiekin, egin zuelako, hori luze joko luketa, ez naiz isilduko bezala, egin zuelako Nafarroako erregearen alde, horregatik jarri dut, hau. Egontzan liskar bat, Pedro Lehenengoa izango dela, Pedro Lehenengoa, el cruel, Nafarrentzat el justiciero, eta Trastamara baten artean, Enrique Bigarrenaren artean. Irabazten du Trastamarak, eta Pedro Lehenengoa izan esan ziena Nafarroako erregeari, lurralde guzti hauek zuretzat izango dira, eta borrokatu zuten Pedro Lehenengoaren alde. Pentsatuz gero, Nafarroara pasako ziala lurralde guzti hauek. 1387an sortzen da Gipuzkoako Hermandadea, Getarian sortzen da, elkartzen dira korregidore baten izenean, eta iskanbila ja askoz ez handiagoak izango dira. Orduan ja, seguruenik zuek ni baino beto dakizute, karta bat azaldu zahala, parrokian, errezuten Arrasateko hiribildua, eta erregeak erabakitzen du, dorre guztiak moztea, eta exiliatzea, eta bar. Eta noiz arte irauten du hau dena? 1512 arte izango dela Nafarroaren konkista. Orduan, historiografiaren hausnarketa azkarra egingo dute. Gustatuko litzaidake ulertzean ere gaia, izan diala bi garrantzitsu, hau da bat hiribilduen gaia eta bigarrena konkistarena. Eta hirugarrena da, momentu honetan ezin dut horrekin jarraitu, ez detelako ezagutza nahikorik, baina hemen botatzen dut, hemen jendea ezagutza handia duena badago, eta igual jarraitzen du. Orduan, hiribilduakin gertatu zitzaidan, 2009 urtean, aiziala ospatzen Getarian Alfonso VIII hiribildu titulua eman ziola Getariari eta bar, eta harako sortu genuen talde bat, eta hemen daude batzuk, eta talde horretakoak aztertu genuen, aber nola zan asuntua, eta liburu honetan, 6. orrialdean, ikusi genuen jartzen zula, hau, Alfonso VIII confirma Getaria al fuero de San Sebastián, tal como había sido otorgado por el rey Navarra Sancho VI. Eta hor, hitz latinak, eo modo que Rex Navarre y Lute ditu del mismo modo que el rey Navarro os lo dio para que lo tuvierais. O sea que, ez zegoen inungo arazorik. Orduan, eta zergatik esaten dute gaztelako hiribildua dala, ze gauza rarua, de repente, historialari guztiak nastu dira eta gu ez. Orduan egin genuen historiografiaren lanketa bat, eta denak esaten zuten Esteban de Garibairen esaten zuela Alfonso VIII eman ziola hiribildua. Baina hemen dago Loiolako artxibera, eta orduan nijo nintzen Loiolara eta utzi zian liburua. Olatz, zuretzatzen. Eta orduan, halako batean ikusten dut zer jartzen duen. Eta jartzen du, ez dut irakurriko dena, esta villa cuya iglesia mayor es de la debecación de San Salvador estaba de antes fundada como de las razones del mismo privilegio consta. O sea, que aurretik bazegon. Baina Garibaik ez du hori bakarrik esaten. Garibaik esaten du que Fuenterrabía, Getaria, Motrico, dándoles privilegios y confirmaciones de sus buenos usos y costumbres y fueros, eta gero Garibaik ere, 201. orrialdean, esaten du, Motrikoren inguruan ari da, solo aparecen ruinas, osea, hor esan nahiko zuen, garai batean harresi bat zegoela eta desagertu egin dela. Nola baloratzen dute hau dena
historialariak, eta nik egin dut bi marra bat, ez? Bata da 2000 urterate, eta bestea 2000 urtetik aurrera. 1984, baina oraindik bera da, eske oso ona da, Osa, Beatriz Arizaga da oso ona, baina, bueno, bere intenzionalidadea izango du. Porque berak esaten duena da, ez dut irakurtzen ez danik. Donostiako hiria errege, hobeto ikusten da igual, ez? Errege nafar batek sortutako hiri bakarra dala, hain zuzen ere, 1180 eman ziola, eta gero ja bigarrena 1200 ematen diela beste guztiei. Eta hori da, Beatriz Arizaga Bolumburu. Eta nola despertadan, orduan, atlas historiko guztietan, manual guztietan, diputazioko horrietan, eta denetan, gertzen da, Beatriz Arizaga Bolumburuk esan dakoa. Baina hori ez da zuzena. Eta gero, bani, pixkat harrituta gelditu nintzen, porque edo oso gorabia dela, edo aipatzen dezun iturria ez dezu irakurri, edo intentzionalidade bat daukazu hori zuentzat. Vale. Ze gertatu da nik hori publikatu ondoren? Bueno, nik usten dut datuen evidentziaren arabera ezin dutela esan ez dira garai hortakoak. Eta orduan, egiten dutena da, 12 eta 13 mendeetan gauzak aldatzen hasi ziren, Nafarroako erregeak lehendabizik, hori ondo, Europako merkataritza ardatza esatu zituen. Hori bai, 13 mendean hasten da merkataritza eta sortzen dute, aida protagonista izango da Alfonso Zortzigarrena. Bueno, orduan, nik momentu horretan jarri nun, eta jartzen dut zalantzan beraien ikerketa metodoa. Vale. Bigarren atala zen konkistaren inguruan. Orduan, konkistaren inguruan, hemen, tekstu honetan, ekarri dudan liburuan, ikusi nola txuriz jartzen du, que el rey don Alfonso de Castilla, que Dios perdone, que la dicha villa conquiso. Vale, eskatu genuen originala, hor jartzen du dagola la biblioteca nola da, la biblioteca de la historia, vamos, eta, claro, aldatu egiten da izenburua. Izenburua da parte del Foro de San Sebastián, y en el preámbulo se da por sentada la conquista de San Sebastián. Eta gero, agertzen da horizkin batean, ojo, conquista de San Sebastián. Dokumentu hori, segon bere garaian hemen jartzen du, Getarian, muy bien conservado y legible, beko partean agertzen da. Orduan, gauza bera esaten duzu, ingo dut hemen historiografiaren lanketa bat, porque ez da posible horren erresa izatea. Eta, aparte, erakutsi nituen beste dokumento batzuk hemen agertzen diranak ere bai. Eta oso garbi esaten du, que los reinos de Castilla, que fueron por violencia ocupados y usurpados contra Dios. Vale. Orduan, ez du bakarrik jartzen konkista, baizik eta ere esaten du violencia. Gero, daukagu Garibaiek esaten duna, que solo aparecen ruinas. Egin dira induzketak eta saltzen dira astarnak, ez? Eta, bueno, hoi dena azaldu genuen. Vale. Azaldu genuen, baina 2007 urtean, Martínez Díaz Gonzalo, hau dala gehiendakina, hau idazten du, fuera de largo y prolongado asedio de Vitoria, o pixkalenago bai. La incorporación de Álava y de toda Guipúzcoa no fue fruto de conquistas militares. Las numerosas fortalezas le fueron entregadas a sus tenentes pacíficamente. Eta da, dokumentua eskutan eukiduna. Osea, dokumentua eskutan eukidu, irakurri du violencia y contra Dios, eta gero jartzen du pacíficamente los tenentes. Bueno, historialari guztiak, unibertsitateko irakasle guztiak, esaten dute etzala konkista izan, baizik eta que fue fruto de negociaciones. Pena ematen dit, Jose Ángel Lema hilda, eta bueno, pena ematen dit, ez? Baina berak 2017an idatzi zuen. Donostiako foruko kopia notarial batek, 1322an erredaktatuak, 19. mendeko bertsio batean gordeak
Aipatu egiten zuen Alfonso Zortzigarrenak eladitxabela konkizo. Aipamen horretan gerra ekintza bat ikusi nahi izan da, hori ni naiz. Hala ere, konkerir gaztelaniako aditz arkaikoak ez du zertan adierazi eskurapena besterik eta ez derrigorrean manu militari. Baina konturatzen baseate ez dut dokumento bakarra aurkeztu ditut gehiago. Bueno, horrekin esan nahi nizuen Manuel Lekuonak esaten zuela gustatzen zitzaidalako jarri dut, dago artikulo bat, Real Sociedad Baskongadakoa, esaten dula que otro de los posibles escollos de nuestra historiografía sea la falta de perspectiva histórica. Nik usten dut hori falta zaigula. Eta ez hori bakarrik. Baizik eta gaur egun egiten den historia ez daukala perspektiba historikorik eta gainea eskaintzen da historia lineal bat. Nun ematen du aurreko garaiak beti ematen digutela garapen batetara. Eta horrela idazten dute Miguel de Aranburu Gipuzkoako historialarien elkartea 2017an. Antzinatean, erromatarren edadurak mesede egin zion Gipuzkoari, eta inperioaren eredu administratibo, ekonomiko, kultural eta erlijiosoak hartzeak onura ekarri zion. Sartu baitzen lehengo aldiz historian konektibitate globalaren bokazioa zuen politikoki zorrarazitako sare batean. Aztertzen ari garen gaiara hurbilduz, hiribilduak markatu zuten Gipuzkoako etorkizuneko historia, gero eta gehiago, 13. mendetik kanpora proiektatzen zena. Aipatu liburuarekin jarraituz, errege katolikoen erregetzaz gero, Gaztelako eta Aragoiko koroaren programa imperialean murgilduta, Gipuzkoa egitasmo horren aldezkari nabarmena izan zen gizona, marinera, karmak, itxasontziak, egurra. Orduan da, beti horrekin garapenara goaz, eta ematen du gure historia naturala gaztelan egotea izan dela. Nik horrekin bat egiten dut Oreillarekin, lehen aipatu dudana, iruditzen zaidala historia interpretatzeko era ezberdina daude, dago generoa, imperialismoa daude gauza pila bat, baina historia politikoan ere daudela bakarrik bi era interpretatzeko historia. Eta bukatzeko, da, hau, erakutsi nahi nizuen. Eta hau, harrigarria egingo zaizu, baina hau dago San Prudentzioko baselizan. Ni San Prudentzion bizi naiz, Getariko San Prudentzion, eta 2006an egin zuten induzketa bat, zehazten taldea 2006, eta topatu zituzten gerriko hauek. Eta ikusten dezute gerriko hauek dirala oso politak, oso ederrak dira. Dia heraldikoak, geometrikoak, zoomorfikoak, esmaltatuak dira, aurreztatuak dira, eta suposatzen da diala peninsulako, 150 dira, peninsulako altxor bat eta honenetariko bat. Orduan, ni beti jakin nahi izan dut, aber zer gertatzen den honek, eta ez dakit zergatik, baina hori ere oztopatuta dago eta ez du aurrera egiten. Dia 150, eta baseliza horretan, esan behar nuen nire baselizan, baina ez denen baseliza da. Daude errito batzuk oso zarrak. Bata da, harri batekin horrela igurtzen dezu, eta buruko minentzat, bestea olioarekin eta bekatxuentzat eta da, eta badirudi, 19. mendean, 20. mende hasieran, pertsona bat, ume berri bat jaiotzen zanean, jartzen zutela aldare gainean, eta eramaten zuten aribola bat. Eta orduan, arkeologoak erabaki dute, hauek ziala eskaintzak. Baina, karo, elkartuta daude, elkartuta azaldu dira. Dia egin zuten karbono 14 batean, eta esaten dute dela 12-13 mendekoak. Badirudi horrelakoak jartzen zituztela nobleak, egia esan da baserritarrak etzean. Hoiekin jungo, nobleen azala, eta esan distintiboa, familia bakoitzaren distintiboak ziren. Orduan, beraiek esaten dute eskaintzak, eta egia esango izuet nire, ni baino asko zezke jo jakin behar da, bota behar detena botatzeko, baina nola hipotesitan gaude, nik esan nahi dut, niretzat hori dala gerra botina. Eta horrela maitu nahi dut. Eta eskerrik asko.